Zer baino lehen komentatzea tokiko gobernu batzuren hitzik dugun analitikan, urgentziazko aztergai bezala sartzea eskualdeko udalen arteko lankidetza hitzarmena neguko dispositiboa onartzeko. Beraz, adostasuna badaukagu, erretzeko. Bai, hau batez. Zazpidaren aztergaia gutxi izango da. Lehendabiziko aztergaia alkate dekretuen kontrola. Galderarik edo karpenik? Udaleko bidaren kontratazioa suposatzen dela izaren ordez beste bat zartu dira. Hortika hori nudila, osa bat dira? Hori dana da, aurreko eta nintan moduan eta lehenengo indana da udaletxean zauen lanpoltzatik, bigorrean dagoen lanpoltsako denek ditu, bertakoen erantzuna jasotzerakoan ezetzea izan zela, gero ia ondoko udalerrietara. Orduan bai joan zen, Azpeitiko lanpoltsara eta Azpeitiko lanpoltsatik etorri da. Eta gero azken da, hori pintzen du zaren hiru laguntza matiak pintzen zen bada. Bai, hor batzaldean onartu zen, eskaera 1.000 euroko arabitzuten, eta 2.000 euroko partida zen goiz eskubidera, eta hortika 1.000 euro. 1.000. Zuetzen dago. Bigarren aztergaia Alain enpresak kudeatutako 2021ko trafiko izunei buruzko alkateren dekretuen kontrola. Ametxe azkeneko komentatu dugu, instruktorea izendatzea patazala, dekretuen artean bertan dago idazkaria izendatu duguna instruktore bezala, eta horixe. Eta baldin badago iragokizunik horrela. Hirugarren aztergaia 2008ko garapenerako lankidetzarako diru laguntzen zuriketan bi proiekturen aldaketa edota atzerapen eskaerak onartzea ala badagokia. Aritz. Horrengo batzutan ere ekarri izan ditu kooperazio proiektuen atzerapen eskatu dutenean, horrengo ere bidea, horrengo gabe eskatu duena, bidea atzerapen eskatu du, eta beste joan duen kooperazioak 6 hilabeteko atzerapen. Batzaldeko irizpena eta dago, eta onartzen da, beraz, horretez. Laugarren aztergaia, gizarte ekimeneko enplegu zentro berezientzat eta araututako gizarteratze enpresentzat errezago harturiko Debaku udalerriko soropileak, lorategiak, zuaitzak eta berdeguneak mantentzeko zerbitzuaren kontratazio espinetia onartzea ala badagokia. Txoka? Esatea, aspalditik berrizteko sozioen pliego batzu diala, eta pliego hauek udaletxeko aurrekontuan bere garrantzia da pixua daukola, doka partida kopurua etiketa, eta pliego hauek itxerak orduan, kontutan hartu gauela, herrian dauden sortu dian berdegune berrizaketa, horrekin batera hiri barriko berdegunea kontutan hartu dela, eta honekin batera ipatzea pliego hauek izango diala 3 urtetarako gehi bi, oza, 3, gehi bat, gehi bat. Badago galderarik, ekarpenik iragokizunik. Hortaz edo eskatuko dugu. Horreko guztak. Bosgarren aztergaia, abenduko ohiko osoko bilkura 2021 egitea adostea badagokio. Hemen komentatzea berez 23an zegokigula, data, aldatuz gero, data 23an zegokigula, ikusten dula izan data berezia erratikan
zela proposamena, hau aste bete gehiago aurreratu genezaken, baina aurreko osoko bilkuratik oso gertuko zen, aurrekontuen gaiakin nahi baldin badera, margen zertxoa gehiago irabazta aldera, pentsatu genduna zen aste berean mantendu, baina aste artera mugitzea. Hortaz, ondo egitzen duguna zaizue, eta horixe da proposamena. Bai? Ados? Oso. Seigarren aztergaia, energia horniduraren presioen gorakadaren aurrean hartzeko neurrien inguruko mozioa onartzea hala badagoki. Bestetan nik edo bezala irakurriko diozua, gero buskatuko dugu oso baita esatzen edo oso aldatu dena. Argindarraren prezioa maksimo historikoetan, fakturak igotzen. Enpresa elektrikoak aberazten, herritarrak pobretzen eta Espainiako gobernua hori baimentzen ari da. Hori da zuzen ere herritarren artea egiten ari den iruzurraldiaren laburpena. Iruzur horrek ondorio larriak izan ditu familietan, enpresa txikiek eta ertainetan edo denda txikietan. Egoera hori besteak beste enpresa publikoen privatizazioaren, salmentaren eta desegitearen ondorioz etorri da. Izan ere horrek sistema desagertzea eta merkatuaren eskurtzea ekarri. Administrazio kontseiletatik kontrolatzen eta manipulatzen duten merkatua helburu bakar bat partekatu. Energia bezalako funtsezko ondasun baten kontura aberastea, non enpresa handiek urtean 1.000 milioi euroko irabazteak metatzen dituzten. Kontsumitzaileei dirua lapurtzen eta ekoizleei lurraldeak ebaizten dizkieten bitartean, ondorio sozial eta klimatiko oso larriak eraginez. Egoera horri aurre egiteko neurri koiunturalak eta adabakiak besterik ez dira hartu. Eta enpresa handien onurei, eragingo dien neurri bakarra hartu duenean, enpresa txantaia egin eta mehatxura jo dute. Eliten eta gehiengo sozial eta herrikoien arteko pultsu baten aurrean gaude fina. Egoera barestia ateratzen zaila. Bada garaia burujabetza energetikorantz aurrera egin dezagun, ezarritako oligopolioa apurtuko duten sistema propioak izan ditzagun, sistema bidezkoak publikotik eraikitzeko eta argindarra errespetatzeko oinarrizko ondasun eta eskubide gisa. Gure eskumen propioetatik, tokiko erakundetatik ere urratsak eman ditzakegu norabide horretan, herritarren interesak babesteko. Horregatik, hau da ebazpen proposamena, Debako udaleko osoko bilkurak Estatuko eta Europako instituzioei eskatzen die behar beste neurri arditzaten elektrizitate ekoizleek bidezko ordainsaria soilik jasotzen dutela bermatzeko. 2019-2024 Europar zuzentarauak adierazten duena burutuz, kontsumitzaileentzat energia prezio eta kostu eskuragarriak eta gardenak bermatzeko. 2. Debako udaleko osoko bilkurak Jaurlaritzari eskatzen dio, batetik, autokontsumoa eta komunitate energetikoak sustatzeko diru partida gutxienez bikoiztu ditzala 2022 urteari begira, bestetik, energiaren euskal erakundearen bitartez elektrizitatearen merkaturatzaile publiko bat sortzeko bideragarritasun azterketa egin dezala, baita ere gizarte larrialdietarako laguntzetara zuzendutako ordainketa kreditua handitu dezala, elektrizitatearen, gasaren edo etxean erabiltzeko bestelako erregaien horniduraren ondoriozko energia gastuekin erlazionatutako laguntzak jasotzeko baldintza betetzen dituen eskaerari baztertu ez dadin, eta azkenik gizarte larrialdietarako laguntzetan elektrizitatearen, gasaren edo etxean erabiltzeko bestelako erregaien horniduraren ondoriozko energia gastuetarako eman daitezen diru kantitateak handitu ditzala. Eta gutxieneko zenbatekoak ezar ditzala, indarrean dauden horniduren prezioarekin bat egon dari. Bueno, desde la Jota nos vamos a abstener en esta moción. Consideramos que aparte de instar a las administraciones europeas, estatales y el gobierno vasco, a nivel municipal tenemos muchas cosas que hacer y no tenemos más que mirar el municipio de alrededor, por lo menos que están dando en relación de cooperativas energéticas y temas similares. No vamos a abstener. Vamos, nik gai iriste aldera, ezatea eskatzen dagoen azkenean irakurketa hori xerala pixkat egia odaletik egin daitezke gauzak, azkenean izate legislazio kontua dela, gatazka bat dagoelako horren inguruan, pasan
bilkuran ere eduki genuen, ari beretik handiko da, eta posizio hori agintzea udalan dagokienean, baina egia da, gure partetik ere badaukagula elkarpena egitea ari hortan eta baduko dugula. Hortaz, boskatuko dugu. Aldeko boskak, abstentzioak, hortaz onartzen da aldeko 6 boskarekin eta 7 abstentzioekin. Zazpigarren azterraia, Soraluze, Elgoibar, Mutriku, Mendaro, Eibar eta Debaku udalen arteko lankidetza izan dena, Eibarren bizitegi egoera larrian dauden pertsonentzako neguko dispositiboa kudeatu eta erabiltzeko erabakia hartzea. Lehenik eta bain, asmoa bazen aztelenean deialdi egiten batera puntu hau bertan sartzea, egia esan horreko izate politiken batzorde egin genunean bagenekin leheno baino lehen, segurazki batzorde bat burutu beharko genula leheno honetan gai hau sartzeko, pixka bat urgentzia dator, azkenean azaroan asmoa badelako bizitoki ere hau irikitzea, ja neguan sartzen ari dira eta ikusten genuen beharrezkoak eta azkarren martxan jartzea. Hitzarmen hau herri guztietan onartu behar da, ikusiko dugu guztiek berean onartzen dute, baina asmoa behintza bada eskualdetik, ustaietik honekin lanean gabiltza eta alik eta azkarren irikitzea. Gaur onartzeak ingaute bat, bintzak gure ardura benekana urratzen ban eta aurrera egitea. Esan ere, funtzionamendu garaian joan aterpetxea irikitzea, bultzatu duela eskualde mailan ere behar nola zegoenea, eskualdiari zegokiona, foru aldunditik behin eta berriro aldarrikatzen zigutena martxan jarri behar dut eta Eibarren jartzearekin, zune hori denokara izarte zerbitzuetan betetzen dugu eta ikusiko dugu ere, 2 urterako izango da, baina balorazioak egin da gero, beharrezkoa luzatzea edo beste aukera batzuk aztertzea. Ekarpenik edo boskatuko dugu. Aldeko boskat, hau bat ez. Osoko bilkurako azken bazterketa egin gara, eskari eta galderetara, zuen aldaritza. Bada, una manera, porque estamos dando base de normalización o hacia la normalización y nosotros tenemos una serie de servicios como la oficina de turismo, el hogar del jubilado y sus servicios y lo mismo el Parlamento, a ver en qué situación nos encontramos. Pensamos que es la oficina de turismo lleva mucho tiempo cerrada y hace cuánto tiempo, si vamos a empezar a tocar los horarios de antes de la pandemia, vamos a decir, o si había alguna nueva idea respecto a eso, porque vemos que está mucho tiempo cerrado. Entonces, ese por un lado, y luego el otro, que ahora hemos dicho un poco la Comisión de Gobierno Europea, cuando se ha sacado el cartel, que así quedamos en el cartel para el traslado de un cementerio a otro, la necesidad de comunicar bien y de realizar de cómo se va a realizar ese traslado y pensamos que tenemos que hacer ahí un esfuerzo para que la gente verdaderamente entienda lo que va a hacer el ayuntamiento, porque el cartel que se ha sacado es un poco, vamos a decir, corto, o nos parece un cartel más de obra que de un ayuntamiento que quiere explicar a la gente y el tema es un poco duro, vamos a decir, y la gente está muy sensible en ese tema. Zure kontaz behirra dut zuen espezaz? Basante, eta esatu ez. Ez zerbitzu ere goerari dagokienez,
turismo bulegoarekin hori da lehena, teknikariekin ere hitzen dira da, balantza bat egin zu pixatu baina egindako lanarena, badakigu behin baino gehiagotan erten da, eta ikusi egun pixatzen izan da funtzionamendua, eta baita egia, kurso berriari begira edo urte berriari begira egin beharreko moldaketak eta pixan normaltasunera buelta egitea hori ikusten duguna. Eguneko zentrali dagokionez, bide beretik, uste datorren astean irikitzeko izango dela, eta ondarreneko kasuan, baina egia aprobetxatuz esleipena nahitu zala, uste dugu bintzat, nahiz eta hori alderdiokin lantzea nan gure burua, xasi interbentzio egin beharko hori azken hor, ze obra esleipena martxan jarri hauetik, gero esleipen hori dagokion bezala bideratzeko, baina helburua da urte berriaren hasierarekin zenbat eta azkarago esleitu hobe. Baina baldintzatu nahiko genduke egin nahi dien interbentzioetarako, zer azken aldian zerbait ikusi baldin badugu, izan da bertan esleipen dunak izan dako kexak, uragatik eta barrimatik, badakigun dagoen eta zizaitasun dauzkan dagoen kokapenagatik, baina horixe izango da, ze obra egin eta ondoren ze eta esleitu. Eta igarriko kartelari buruz, antzeko berdina pentsatu genuen, hor lotura egon zaren udaleko komunikazio zerbitzuan artean eta traslada kudeatuko duen enpresan artean, eta egia da gai sensible izan da, agian behartu dukena da, are simpleago esanez edo zein kudeaketarako jarri harremanetan, e-mailetan edo telefonotan, eta berriz hor, nahiz eta teknikoki zuzena izan, egia da herritarren sentimenduak eta azkenean hori lotutako kontua dela eta hori zuzentzea erabaki dugu, pentsatzen dugu bihar bertan aldatuta egongo dela, izan ere asteburu berezi dela jarriari dagokionez eta familiei dagokionez, eta bere urgentzia badunez, hasiko dugu. Eta horren bestez, amaitu dugu sakonekura. Jarriaren inguruan esan duzu, kanpoan dagoen kartela aldatzeko asmoa bat zutela. Eta gero pentsatu da informainatzea edo ez dakit bai aldizkarian edo burutegian ateratzea edo etxe guztietatik olako idatzi bat aurkeztea pixkat azaldu zen izango da bidea eta ze aukera egongo ditu. Ikusten da jenteak ez dakiela ze aukera dituen. Hor, kanposatu zarrean dauden gorpuzkiak errotzekin eta ze nolako aukerak izango dituzten hilerri berrian. Orain nolaxe teknikoki zingo dizut erantzun, baina lan batzordean landu dugunan arabera, ikusi duguna da enpresak kudeatuko dula azalpenak ematerako duan, ez ditugu aukera guztiak eta guzti garaziko baizik eta azalduko da ze prozedura abiatuko da eta horren arabera egoera ezberdina daukan pertsona bakoitzak bere galderak edukiko ditu eta enpresak hortan lagunduko dio, hori da asmoa. Baina ikusiko dugu zein dan bide horrela komunikaziorako, hori nola egin, jendeak informazio minimo bat eduki dezan. Gutxiengo bat, jakitea babentzat, aukera izango dutela, denbora bat egongo gara horitzeko, eta aukera horien artean, gaur baino gehiago dagoela, gero bakoitzak erabakiko du zerrekin eta esan nahi ez da gauza bera zer telefono batetara deitu eta ez dakizu zen erantzuko dizun eta pentsatzen dut jendeak eskertuko lukela baiten olako adibide batzuk azalduko bat ditu. Ez da, Bai, ondo da, hala ere, ni saiatuko ditzakean lanean horretarako adostu dugun lan batzorde hortan jartzen ditugun irizpideen arabera lan egiten orain artik bezala. Ez, ongi etorria da kartena, zaten detena da, oain nik erantzutea baino zehazki eta nire erabakitzea baino, azkenean gaizentxilea da nenean, pixat, teknikoki zehaztean nola egingo da, zer lan proposena, eta hor, egin handi batean, gure teknikarien eta baita hortan adetu da enpresan irizpidea jarritu ditugu. Baina kontuan epeko
esker.